jarraitzen du oinarrizko kontzeptuekin. Bale, gure etxea guk lehen komentatu dugun moduan, gure etxean aurrekontuak behar ditugu jakiteko zertan gastatzen dugun dirua. Estatuari gauza bera gertatzen zaio. Estatuak kontrolatu behar du urte batean zertan gastatuko den dirua eta nondik jasoko du dirua horri aurre egiteko. Estatua gastatzen duena, zera hori gastatzen duena baldin bada daukana baino gehiago, orduan esaten dugu defizit dagoela, hau da zenbaki gorriak, baina alderantziz baldin bada, hau da gastatzen badu gutxiago daukan dirua, baino gutxiago esaten dugu superabit duela, ondo atera da. Nondik ateratzen du estatuak dirua? Pues zergetatik. Badaude zerga zeuzenak eta zeharkako zerga. Baina ez dago bakarrik estatua, baizik eta izan daiteke zera erkidegoa, izan daiteke udalekoa, zerga hori jasotzen dituena. Zerga zuzenak, izenak esaten duen bezala, adibidez horiek urtero deklarazion de la renta egiten dugunean, zuzen pertsona bakoitzari bere izenekin, pues, depende zenbat diru izan duen, irabazi duen horren arabera aterako zaio zera aitorpena. Hori da zera, baina enpresebe bai ordaindu behar dute, bai pertsonek eta enpresek egin behar dute besteak beste. Zeharkako zergak zer dira, ditugu modu zuzen batez hau da gure izen eta bizenekin, baizik eta zeharka. Zeharka nola, erosten dudanean kotxe bat, horrek badauka zerga bat. Erosten ditudanean zapatak, hor dago liburu bat, hor dago zinemara noanean, hor dago medikoaren eranoanean, horren faktura egon behar da, bale? Orduan gastatzen ditudan zera horietan, hor dago beza, bale? Hor dago eta badaude, zera dakizunez, zerga mota desberdinak. Eta gero badaude zerga bereziak. Zerga berezi horietan estatuak, bale, 21 baino gehiago, gehiago izaten da. Adibidez tabakoa, adibidez alkola, grado handiko zer alkola, gasolina, hori dira zer importantena. Eta zer deitzen diogu zor publikoa? Zor publikoa da zera estatuak dirua behar duenean, bere gastuak ordaintzeko, mailegu bat eskatzen du. Mailegu horretan dira zera bonuak, jendeak erosten ditu eta horren ordez, zera estatuak ematen dizu, hainbat diru. Hori da, zera horiek zor publikoa. Igual segurazki entzun dizuen, los bonos del Estado, hori litzateke. Da, modu bat estatuak dirua lortzeko, bere presupuestua osatzeko. Merkataritza balantza. Merkataritza balantza izango da, zera hori erosten, kanpoan erosten duguna eta saltzen dugunaren artean. Hau da, exportaziones eta importazionesaren artean. Zer litzateke idealena orekaturik egotea. Balantza komertzial hori, zera hori egotea zera mailakatua, murga zerga, zer dira murga zergak? Estatu bat interesaturik dagoenean zera hori bere produktuak saltzen eta ez erosten kanpokoak, orduan jartzen dira muga zergak, prezioa igotzen zaio, eta azkenean, nahiz eta igual demagun zera bere kalitatea ez baino ona, baina askoz merkeagoa da barrukoa zergatik kanpokoari, importatzen den produktuari, arantzel bat, zerga bat jarri zaiolako.